Xavier eta Jose Ramon, lehenengo eta behin sorionak bihoz bihotze bioi ondo irabazitako sari honegatik. Eta ez duzu ondinok dena maitu. Apurtxo baten nire sanetara egongo zarete. Eta benetan niretzat ohore bada zuek bezalako euskararen alde hain ekintzaileak izen diren bero izan zareten, eta izango zareten, azaz, horretan ez doka zalantzarik, bueno, ba, aukera izatea zuekin olako itzaspertutxo bat, asko ez, ze, izan digute, zazpirak inguruan ero, amaitzen jatea. Seguramente zue biok ezagututa, eta gaur bertan, ba, zuena, zuek entzunda gero, ez otuzte zuek zirikatzen ibili beharko dudanik, baina, bueno. Bueno, nik pare bat galdera ero baditut, prestatuta, eta bat egingo dizuet. Jose Ramon Etxebarria, Xavier Amurizza. Xavier eta Jose Ramon. Zuen izenak, ba hori, egonaz klikatzen, ba Googleen eta ba Wikipedian eta horretan, eta dozenaka horri agertu zaizkit. Jose Ramonen kasuan, industria ingenieritza eta fizikan dotorea, itzultzailea, irakaslea, eta bar. Xavierren kasuan, ba, bertsolaria, politikaria, idazlea, eta bar. Baina zuek, zelan definituko zenukete zuen burua? Nahi duzuen doinuan, eta nahi duena az dadila. Bueno, eki Xavier azten da, baina, bueno, hindi katuko eta horria. Berak errepikatzeko badaki. Bat, nire burua persona normala. Hoxe da. Ez, hori, argi. Hori esan da, batez ere sentitzen naiz irakasle. Egin ditut mila gauza, baina benetan beten hauen nire zera, izen da irakasle. Eta zergatik? Ba ez dakit kontaktu zuzena eman didalako, eta ikasleekin beste bizitasun badagoelako. Horrek indartu nahu ni, edo motibatu nahu. Eta ni batez ere nahi nuen, bueno, hitze zientifiko batekin esateko, eta hemen ikusi dut lagun kimikari bat, ni nahi nuke katalizatzailea izan. Dakit zuen zer dan katalizatzaile bat. Ez du egiten, baina eiten beste egin dezaten laguntzen duena, hori nahi nuke izan. Eta gero batez ere, ba, dibulgatzailea. Nik uste dut mundua kultura zientifiko minimo bat, edo zein persona kultuk euki behar duela. Eta gainera, konbentzitutenago, ondo azaldu ezkero gauzak ulertu egiten direla. Batutan, konplejaturi daude. Hori da, listo. Hori sentitzen naiz. Oso onda, Jose. Eta, Xavier? Ba, nik neure buruari definizio bat neukomun beharrean, ba beste batzuk emontakoa errepikan ezake, ze hainbat aldiz, entzun izan dut, ba, bi gauza naizera, langilea eta buru gorra. Hau da, eos gorra, terkoa. Bueno, neure gauzetan. Bueno, nire barrura, aileatuta, nik uste dut gizakume errukarri bat nazela. Ze azken batean, sakon-sakonean, norbere buruarekin bakarrik gelditzen naizenean, da uste dut beste batzuk ere analogiaz horrela senti dezaketela, baina nik izan dut irudi publiko bat eta distantzia batera, bueno, hori eta ez dakiz erra da, purtzaile eta hori eta... Nik hori kanpoko irudi hori, ba, bai, baloratzen dut, eskertzen dut, baina nire barruan azkenean, ba, nahiko errukarria eta euskorra eta makala naiz. Eta gauza asko egin ditut, ba, denbora joan ala dator. Orduan, alde horretatik, denbora da oso gauza merkea. Ja, denbora utzik badator, orduan, zulo handi bat, leize handi bat da. Eta denbora utza, bete egin behar da. Eta betetzen aregin du naiz, ba, doinki eta horrela, baina bete behar delako. Nik neure burua denborarekin utzik ikusten badut, mentalki eta intelektualki, beste gauza batzuetan niri pentsatzea gustatzen zaidi, eta baina, hogeita lagordu pentsatzen ez dituz eman, baina
Hori, orduan esaten duen, ja. Nik badaukat irudi bat, kanporantz da batzuk uste duten ni valientea, ez da gizerno izela eta hori, eta ni naiz ez valientea, ez. Ni naiz denbora utza betetzeko, eta grina batzuk baditu dana, eta grina hori erantzun dio dana, eta gero ba, ba izan dut ba gaurko sortea, ba itorren bat lortu dudala, baina lortu espanu ere, ni berdin-berdina izango nintzen, da orduan hori da, ni naiz uste dut beste guztio bere, barru-barrura sartzen garen dien, oso persona txikia garela. Batzutan ematen dut, egia da, ja, arroa edo, ja, hori horretxeko gindarra da, ez da hori horrela. Orduan, ba, ahultasun horretan, da denboraren bete behar horretan, ba, gauz asko egin ditut, da gauz askotan utz egin dut, baina utz egin dudan horietan, ez naiz damutzen, ze damuak ez dit balioz ezin dut errepikatu. Eta berriro jaioko bazen, ja, naiz jaioko, berriro, orduan naiz hasiko pentsatzen. Orduan, ba, hori da, ni pozinago, neure ibilbidearekin, da, iritsi naiz bukatzeko, ba, nik azken novela idatzi dudana da, uarte bat Venusen, da badakit hori, utopia bat izan daitekeena, baina kasu honetan ez da inbesteko utopia, han, gizarte inteligente bat ba, garatzen saiatu naiz da uste dut lortu dudala, da orduan gutxienez lortu dut aspaldi neu behintzat era inteligentean bizi izatea. Eta ez da gutxi, eh? Gure konek ere holako hitzak egizan. Bueno, niretzako sorzer, bazarete, gauza asko, zarete, zalantza barik, baina adjetibo bat jarri beharko banu, jarriko nuke euskararen ekintzaileak zaretela. Eta zerekin zaudete egindako guztia euskararen ekintzaile moduan, zerekin zaudete gustoren zuen ibilbide benetan oparoa izan da, gaur hemen asko entzun dugu moduen, baina zerk bete zaitue gehien? Eta faltan zerbait bota dozue, ero zerbait egitea, ero darrazoi bat, ero beste bat tarteko, ba, hortze geratu da bidean egin gabe, naiz eta jakin zuek kondino daukazuela, bueno, gauza asko egiteko grina eta pasioa eta da goba. Bai, bai. Hala ba. Nireu, gehien nire bizitzako gehien asebet, ez dakitzen duten da? Hoi zintzen. Oh, desastrea. Bueno, zuzenien dala, eh? Oize. Horrelako efektuak izaten dira, zuzenian. Nik gehien betetzen dauena, zera, zene, egin ditut gauza batzuk hasi eta buka. Hasi eta buka. Badau bat, eta hemen dagoz nire lankide asko, hasi bai, baina buka ez, eta segitzen duena. Eta ondin jobe bizirin hauena. Nire lanik importantena nire ustez Udako Euskal Unibertsitatean egindakoa da. Udako Euskal Unibertsitatean, ireki genuen bidetxu bat, ezer txikia omen zalakuan, eta berregunean, harrigarria da. Lehen aipatu ditu dandatu guztiak UEUkoa dira. Eta UEUkoa bizi da. Beraz, hori da nire bizitzako ekintzarik ederrena. Hoize batez ere. Eta ez dakit beste zeo zer esateko egunaz, baina etorten bat zaite esango duk. Vale. Baina hori behin, bat esateko. Ba, nire kasuan, ba, nik euskerari buruzko grina eta rebeldia erantzun erreazioa ba, seminarioan hartu nuen. Ba, lehen urteetan, ba, erdi itotat eta euskera, bai, persegituta. Bastertuta bai, eta persegituta ere bai. Eta amazei, amazazpi urterekin pixka bat bizkortzen da hasi ginean eta hasi nintzenean, orduan ba, erreazio neure barruan bortitz bat izan nuen, hau zergatik egiten zaigu gure hizkuntzari eta bar, ez? Nera bezaroa pasaberri eta bar. Da orduan hartu nuen, ba, grina eta pasio eta handi bat, da horrez gainera, ba, seminario batean, da barnetegi batean, destu disiplinago hor batean, ba, sortzen diren, ba, gazte batzuengan sortzen diren, ba, beste errebeldia puntuekin batera, ba, euskerari ere bai. Da orduan, ba, gero, ba,
abadezan, banik abadezan luzea ez duen izan, baina nik beti izan dut, nire urterik emankorrenak eta ederrenak abadezakoak izan zirela. Orduan izan zen, ba, alako pizkunde bat eta olatu bat etortzen frankismoaren ez azkenetan horri hirurogeita bostean egin nintzen, eta orduan, ba, bueno, urte ederrak izan ziren. Orduan, eta gero, beti, lehen Jose Ramonek esan duena nire, ekintza gehienak hortan kolektiboak izan dira, beti. Neure konturara egin ditut gauzak, egia da, hori. Baina, batez ere, ba, gauzak kolektiboak, bai bertsola izan, bai abadea izan nintzenean, bai, bai musikari egin, bai letragile egin, nik bakarrik, neuretzako bakarrik ere egin ditut, baina batez ere, ba, ba, euskal gizarte horrentzat, euskal komunitate horrentzat, eta era kolektiboan egin izan ditut gauzak, eta horrek eman ditposa. Eta bertsolaritzan, azpimarratu nahi dut, ba, ni bertsolaria izan baneiz da, zerbait izan baneiz, ba, bai, baina importantea ez da bakarrik arteatu. Niretzako, bertsolaritza izan da bizibide bat, batez ere. Da, bizibidea, nik umetatik, eta txiki-txikitatik, daukat garundetan sartua. Hemen, lehenengo oinarria, lehenengo harria, bizibidea da. Danik bertsolaritzari hori zor diot batez ere, bizibide bat eman dit. Ez osoa, baina gehien bat bai, hortik. Eta bizibidea izan ez balitz, ba ez dakit, igual beste oso batzutan ibiliko nintzen, baina hori oso importantea izan da niretzat, eta maila hortan sentitzen dut nire ibilbide guztia, zen igumetan eta gaztetan, ba, bueno, gure etxean, balaiko bizitza, prekario zamarra, gure etxean ez zegoen ez urik, ez argirik, ez kaminorik, eta bueno, orduan bizibidea ba, nire garuntan sartuta zegoen orantxe ere, baina bizibideak ba, hori da nire daukadan sentzazio importante handia zendua. Eta bertsolaritza, ba, hori zen eman dit. Orduan, eskartuta nago, bai bertsolaritzagatik, beragatik, bere, han egin dituan ekarpen dut, baina nire barru-barruan, persona esan dudan errukarri horren barruan, nire bertsolaritzak bizibide bat eman dit. Hori gauza handia da mundu honetan. Bai, lehen esateko egonaz, bat aukeratu dut. Eta galdera uste dut bikoitza izan dela, uste dut esan duzula, zer faltan? Bai. Bueno, ba, faltan ez errez, esango dut zergatik. Faltan ez errez, ze bizitzan ni badakit bat gauza bat ikasi badota, etengabe aukeratu behar dela. Etengabe. Ez kara gai dana iteko. Orduan, momentuan, egoeraren arabera, aukera desberdina dauz. Eta nire pozik esan dezaket, beti aukeratu dutela, nahi izan dudana. Zalantza askorekin, batutan bilurrekin eta hola. Baina behin aukeratuta, aurrera. Hori esan nahi dut. Orduan, horregatik ez dut faltan botatzen bestea. Ez dut damurik egin ez dudalako, baizik eta esposa dut aukeratu dudalako. Hori da. Hori esan nahi nuen. Oso ondo. Tanik bizibidean, esan nahi dut, ba, bizitza luzea ere izan dut, tanik alde batera, ba, bizibide hori eta pixka bat larritasun hori, prekarietate hori bizi izan dut, baina nik suerte handia izan dut, onduan. Suerte handia izan dut. Danik, ez bakarrik euskal komunitatean, nik pentsamentu unibertsalak izateria osoarena, oso barruan eraman izan dut betidanik. Danik idazten ditudan, ba, neure gauza partikularetan, gai unibertsalak eta mundua bizi dut. Orduan, alde horretatik, ni jaio naizen tokian da, bizi naizen tokian da, euskadan lagunak eta bar da, nahi gori baloratzen dut izugarri, eta beti ere, konparazinotik, ze zoriona eta esaten dena zoriona, konparazinotik nik asko irabazten dut. Zen beti, ikusten dut neure burua eta, joan, eta beste hori izan bariz da, nahi joan hitz eta, orduan, ba, suerte handia izan dut, da behin honezkero, ez dut uste suerte hori okartuko zaidanik. Ez dut uste, nik ere ez. Nik biok oso aktibo ikusten zaituztet, eta hori benetan miresten dut pila bat. Eta hori kontuan hartuta, azkenengo galdera, nire, bintzen nire azken galdera botako dizuet, eta da, zuen ikuspuntutik, ze implikazio eta sensibilitate ikusten duzuen hizkuntzarekiko eta belaunaldi berrietan. Ni interes berezia daukat zuek hori zelan bizi duzuen, oso aktibo zade eta hori, mugitzen zarete. Adibide praktiko bat ipiniko dizut. Bai. Lehengo larun batean, familiarekin eta egun ginen bertsolari, Bizkaiko bertsolaritza txapelketako finalean.
bi detalle. Bat, zenbat gazte egon ziren. Asko. Impresionatu ninduen eta ikusi nuen aldaketa bat zeuela. Bat. Eta bi, bertsolariek ze hizkuntza klase zerabilten. Ze landua zeukaten. Bitxi gara, lehen esan dut txikia gara. Baina kontuz. Ondo egiten dugu, eh? Hori importantea da. Eta nik konfiatza osoa dut. Nik beti esaten dut. Be, batzuk esaten dut, zu optimista kompulsiboa zara, eta bale. Ondo. Ba, bale. Ba, nik hola nik usten dut. Bakarri pentsatzea nondik gatozen. Nondik gatozen ikusi bida. Eta ze mailatan dabiltzan, konfiantza espaduko, zetan nabil hemen. Eta bitartean, gainera, bizi nahi zen artean segituko dut, pokito. Hori da. Ba, bai, nik esan dizudan moduan, ba, era inteligentian bizi izatea, ba, erabaki dut, eta orduan, ba, euskarari buruzko da, bai, ez, eskortasun, bai, kortasun, hoi esentzazioa dira, ez dute balio, ez alde, ez kontra, zure impresioa dira. Orduan, baina bai, badaude problema, badaude gauza, badaude hori, baina erabaki dut, ba, ez dutala, ez sufritu behar, ez gehiagi postu behar horregatik, nik ora bera izango da, nik egingo dut alegina, bagara, izango gara, ni bizina izen artean da geroago ere, izango da, orduan, ba, askotan egia da, sufritu egiten dugu, egia da, sufritu egiten dugu, baina ni alegintzen naiz, ba, nire sufrimentuak ez duela ezer onerako balio, eta orduan, ba, hori, pentsatuta daukat, da, lortzen ari naiz, ba, ez sufritzea, ez gehiagi postea, bueno, zu, ordua, bagaude, bagauz, eta izango gara, eta ez da gutxi. Nik gaztean nintzenean da, han errebeldia hori edo erreazio hori sortu zitzaidanean, ba, erdi itomenean, ba, ez nuen pentsatzen, honela izango ginenik, ez nuen pentsatu ere egiten. Beraz, ba, askoz hobeto nago orain, orduan baino. Ni oso gustora nago zuekin, zue baikortasuna, ba, hori oso kutsakorra da, eta hori, baina ni seguro nago publikoan dagoen jen matematek ere badaukala gogore gogoa ero ba zuei holan galderatxo batero ba egiteko. Orduan ba matematek gure badau ba oraintze dauka aukera, altzatu eskua eta guk bueno ba hurbilduko dugu, bueno, nik mikrofonoa aprobetzatu, ze gutxitan izango dugu aukera hau, holako gizon bi jakintzu. Gu barriro etortuko, prez gauz, eh? Gu ariri, ni horreri begire nau, eh? Ni desiat, eh? Ikusi dozu ez nola jarri diezen biak, eh? Zui begira, orduan, ja? Gu zari bari betorko gara, eh? Ba, ez dakit ba, eh? Jarri zarete publikoari begira, baina publikoa, ero lotzatuta, ero... Ah, beste saioaren saio. Ah, bale, antolatuko dugu lorea. Gure bion artean antolatuko dugu lako saio, bai... Bueno, ba ez dakit, ba uste do, ja, zazpirak dira, eta joango gara amaitzen apurka-apurka. Bueno, gauzatxo bat, hor txarreran, badaukazuez, bai Xabierren eta bai Joserraren biografia liburuak, beraz, ba, ze ondo, gainera, opari batekin joango gara etzera. Bueno, amaitzen joateko, ba, Eusko Ikaskuntzaren izenean berriro eskerrik asko Kafe Antzokira hurbildu zareten guztioi. Eskerrik asko Kafe Antzokiko arduradunei baita ere, ba, emandako errestasun guztiagatik eta hori zer izango litzateke Bizkaian eta Bilbon batez ere Kafe Antzoki barik, ez da? Zorionak berriro ere zuei bioi, gozatu sariarekin eta etorriko den gauza on guztiekin. Eta ondino, ni bentzat, esperantza handia daukat, zuen bion gainean jarrita. Beraz, eta, bueno, ba, espero dezagun, datorren urteko Manuel Lekuena sarietan berriro ere, espero dezagun beste modu batean, baina elkartuko garelakoan besterik gabe, ondo amaitu urtea, eta ondo segi, eskerrik asko. Altzen, bekizu bestok. Gure.